Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur apirilak 16 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Xabier Barber etorriko da Iruña antitaurinotik datorrena. Tauromakiaren kultura ondarearen legea indargabetzeko sinadura biltzen ari dituzte eta horretarako kanpaina bat sortu dute. Kanpaina hau ez da nire kultura izena dauka eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina lehendabizi goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeriteekin. Gaurko egun batean, 1917an, Errusian Lenin Petrogradora itzuli zen, Finlandian deserriratuta egon ondoren. Urte batzuk geroago, 1953an, Albert Hofmann doktoreak LSD-aren eragin psikodelikoak aurkitu zituen. Egun berean, baina 1963an, Valentina Tereskova lehen emakume astronauta bilakatu zen. Eta bukatzeko, 1985an, haurren esklabotzaren aurkako sinbolo bilakatu zen Iqbal Misir hil zuten 12 urterekin. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Plazaolako bide berdearen egokitzapen amaitu da Nafarroan Sarasa eta Iruña arteko azken zatia irekiz. Ingurumenak 5 milioi euroko laguntzak deitu ditu uholde arriskoak prebenitzeko. Iruñako herritarren arretarako buleoak AENOR ziurtagiria lortu deuneko zerbitzu irisgarri gisa egiaztatzen duena. Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuak emakume kirolaren kudeaketan parte har dezaten bultzatzeko prestakuntza ziurtatua jarri du martxan. Urrezko bi domina eta zilarrezko bat Nafarroko ordezkaritzarentzat lanbide heziketako olinpiadetan. Sandu zelai eraldatzeko proiektuen lehiaketak gehienez 3 jarduketa proposamen hautatuko ditu epaimahai tekniko baten bidez. Iruñako udalak 9 udaletxe bizitza prestatu ditu zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak hartzeko adingabeak dituzten familiei lehentasun emanez. Iruñeko udalak kontratatutako 4 lagun hasi dira dagoeneko ekainaren 9ko Europako hauteskundetarako behar diren materialak prestatzen. Baztango udalak Iruritako Zokoako bidea konpondu du. Bide hau, pasaten martxoaren 7an izandako euritek lur jauzia eragin zuen. Hortziralean Lekarozko Loziseko langilek manifestazio eginen dute Elizondon, arratsaldeko 6tan aterako dira herriko plazatik. Gamazadaren inguruko solasaldia izanen da urtzegun honetan Elizondon Josu Txuekaren eskutik. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:00 irakurketa klub irekia egongo da euskaraz. Uxue Apaolazaren Mea Culpa liburuaz arituko dira. Jarduera hau haizegoa euskara taldeari esker egin daiteke. Izena emateko eskabideak liburutegiarekin harremanetan jarriz onartuko dira. Ostegunean, alde batetik azken galdera amari izeneko ipuin kontalaria egongo da Karrikiri elkartean. Azken galdera amari ipuinaren kontaketa musikatua egingo du Manes Beristain Agirre egileak, arratsaldeko 7:00 Karrikiri elkartean. Bestetik, Zabalguneko Zibiboxean 7:00 8:30 arte, Irati trenaren Zabalguneko ibilbidea izeneko hitzaldi irisgarria egongo da. Nafarroako Retina elkarteak koordinatua. 1950ko hamarkadaren erdialdera arte bide estuko 2 trenbide zeuden, El Irati eta El Plazaola. 1911an inauguratu zen El Irati burdinbidea izan zen Espainian ibili eta Iruña Zangotzarekin lotzen zuen lehena. Larunbatean Anariren Giza Zarata disko berriaren kontzertua egongo da Totem aretoan. Anarik Giza Zarata disko berriaren aurkezpena egingo du Totem aretoan. Joaquin Pascualekin batera ondu eta ekoiztu du diskoa. Oraingoan Tristuraren industria bere zigilloak argitaratu du.
Kontzertua iluntzeko 7etan izanen da eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Igandean, Kondestable Zibiboxean, 12etatik ordu batak arte idatzita ez dauden amaierak izeneko hurbileko antzerkia egongo da. Denok amesten dugu amaiera zoriontsu batekin, baina ez dugu pentsatzen amaiera horrek zer dakarren. Bizitza baten amaiera, 3 emakumezko antzerkigilek eta gizonezko antzerkigile batek elkarrekin gizakiaren sakonera garamatzaten 4 istorio ehuntzen dituzte. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak 9 euri jasan ditu 1970etik. AMTek horrela kalifikatu ditu metro karratuko 70 litrotik gorako ekaitzak. Muturreko 5 kasuetatik 4 2011tik ona gertatu dira. 2021eko abenduaren 9an metro karratuko 100 litrotik gora bildu ziren. Argazki nagusian, Budimirrek baloia astindu du penalti puntutik eta baloia Valentziako atezainaren eskuetara mantso joan zen. Titularrean, Osasunak pauso txarra eman du. Valentziaren aurka galdu du 97. minutuan oiez bezalako penalti bat huts egin ondoren. Hori koloretako berrietan, alde batetik Raul Garziak futbola utzi du. Lehengarren mailan 600 partida baino gehiago jokatu ostean. Beste alde batetik, Ibai Azurmendi txirrindulariak erretiroa hartuko du, gaitz koronario batengatik. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarroako Unibertsitateak Txibiteri egindako irainak ikertuko ditu. Bestetik, Lezkairuk eskaera nahikoa du D ereduko ilara bat irekitzeko. Bukatzeko, 93.000 euroko zorra kendu diote bigarren aukeraren legeari heldu ondoren. Diario de Navarraren titular nagusian, zorrak kentzeko epaitegietara jotzen duten nafarrek gora egin dute. 333 pertsonek eskatu zuten azken urteetan bigarren aukeraren prozedura. Argazki nagusian, Budimirrek gaizki kalkulatzen du, kolpea eta baloia indarrik gabe ateratzen da. Titularrean, estugarria. Budimirrek penalti bat huts egin zuen 96. minutuan. Erdiko berrian, Iruñeak 9 etxebizitza prestatuko ditu adingabeak eta gazteak dituzten etxerik gabeko familientzat. Beheko berrietan, batetik epaiketa autobus bateko txoferrari, Lizarran 2 haur hiltzeagatik. Bestetik, Lizarrako Kontigo Zurekin taldeko zinegotziak dimisioa eman du, droga kontrol batean positibo eman ostean. Goiko berrietan, alde batetik, trafiko arina Belosoko obren lehen egunean. Beste alde batetik, sakana langile kualifikatuen bila dabil. Azkenik, Raul Garziak erretiratu egingo dela iragarri du. Gara egunkariaren titular nagusian, Sumarreko lehendakaria izateko hautagaia den Alba Garziaren hitzetan, EAJari marragorri bat jartzen diogu. 40 urte hauetakoa ezin zaio doain atera. Alba Garzia mugimendu sozial desberdinetako militanteak esperientzia hori erabili nahi du politika instituzionalera jauzi egiteko. Argazki nagusian, Trump bere 4 epaiketa penaletako lehenengoaren aurrean. Donald Trump prozesu penal batean akusatuen aholkia eseri izan den Amerikako Estatu Batuetako lehen presidente ohia bilakatu zen atzo. Dokumentuak faltsutzea leporatzen diote. 2016ko kanpainako diruarekin aktore porno den Stormy Danielsen isiltasuna erosteagatik. Trumpek datozen hilabeteetan izango dituen 4 epaiketa penalen artean lehena da. Erdiko berrietan, batetik Beñat Zalduaren analisia daukagu. Azken inkestek erakusten dutena. EAJ kezkatzeko moduko post joera. Bestetik, EH Bilduk etorkizuna gaurtik aurrera eraikitzeko konpromisoa hartu du. Berriaren titular nagusian, nazioarteak Israeli eskatu dio ez erantzuteko Irani beste ekintza militar batekin. Amerikako Estatu Batuek adierazi dute ez direla ekialde hurbileko gerra batean sartuko, baina Israeli defendatzen lagunduko diote.
Israelgo armadako buruak ziurtatu du erantzun egingo dutela. Argazki nagusian, Donald Trump Amerikako Estatu Batuetako presidente ohia Manhattango zigor auzitegian, atzo New Yorken. Titularrean, Donald Trump akusatuen aulkian. Lehen aldiz, zigor auzibide bat hasi dute Amerikako Estatu Batuetako presidente ohi baten aurka. Atzo hasi ziren Donald Trump epaitzen, Stormy Daniels pornografia aktoreari egindako ordainketa ezkutatzeko dokumentuak faltsutu zituelako. Trumpek jazarpen politikoa salatu du. Goiko berrian, T-shirtak 10. aldia azkenekoa izango da. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Sumarren lehendakarigaia den Alba Garziaren hitzetan, PSOEk arazo bat du Euskadin. Erabaki behar du noren ondoan egon nahi duen. Beste alde batetik, Bildu is in the house izeneko mitina eman zuen Katixa Agirrek. Jarraian gizon bat atxilotu dute, Ziburun bere emaztea eraikin batetik jausi ondoren. Amaitzeko, huts bat betetzeko, .eus domeinuak 10 urte bete ditu. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, kale. Atzoko porrotaren ondotik, Europan jokatzeko aukera ia guztiak galdu dituzte gorritxoek. Denboraldia amaitzeko 7 jardunaldien faltan 7. postutik 8 puntura bai daude. Eskuineko berrietan, batetik, Julia Fernandez Zabaleta pastorala estreinatuko du maiatzean Zaldiko Maldikok. Julia Fernandez Zabaleta eta emakume aintzindariak izenburua duen pastorala eratzen ari dira Iruñean. Maiatzean ikusi ahal izanen da. Emakume eta maistra aintzindariari omenaldia eginen diote horrela eta baita beste zenbait emakumeri ere. Zaldiko Maldiko elkarteak bultzatuta osatzen ari dira ikuskizuna. Beste alde batetik, Inigo Lezaren ustetan, despopulazioan ere gehiago sakonduko luke abiadura handiko trenak. Biztanle bakoitzeko abiadura handiko trenen kilometro gehien dituen herrialdea da Espainia, eta gutxien erabiltzen duena. Renferen datuen arabera eskualdeko eta distantzia ertaineko zerbitzuak dira desplazamenduen 86%. 4 dira abiadura handiko trenen bidezkoak. Hala ere, inbertsioa handiagoa da azken hauetarako, 80% eramaten duelako. Kezka eragiten du Nafarroako landa eremuan bereziki abiadura handiko trenaren eraikuntzak eta etorkizunak. Kalteak izugarriak izan daitezkeelako ingurumenean eta herritarreengan. Bada beste aukerarik, dagoen trenbide sarea egokitzearekin nahikoa litzateke, esan du Inigo Leza trenaren aldeko plataformako kideak. Agerraldi jendetsua eginen dute gaur arratsaldeko 7:00. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Xabi Barberekin gaude Iruña antitaurinotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Aupa, egunon, ongi. Ongi, bueno, ez da nire kultura izeneko ekimen bat aurrera atera duzu, ez da? Eta, bueno, horrekin hasi baino lehen, gaituzu kokatu pixka bat eta azaldu Iruña antitaurinotik zer egiten duzuen, zer zareten. Bueno, Iruña antitaurina sortu zen batez ere, San Ferminei begira, duela ja urte batzuk. Esaten dugun bezala, Iruña ez da taurinoa, hori oso argi dago. Bakarrik, San Ferminetan egoten dire ez, zezenak, entzierroak, zezenketak, eta guk batez ere nahi duguna da zezenketekin bukatzea. Oso, sufrimendu handiko istorioak dira, ez zaizkigu gustatzen eta, askoz nahiago dugu festak edukitzea animalien sufrimendurik gabe. Eta hori izan zen hasiera, ez? Eta orain ez da kultura kanpaina aurrera atera duzue, eta zein da kanpaina honen helburua edo zertan datza? Bueno, alde batetik esan behar da, badela iniziatiba legislativa popular estatu mailakoa. Ez da hemen Nafarroan sortu.
Behar dira 500.000 sinadura. Bueno, kongresuak, estatuko kongresuak onartu zuen martxan jartzea tramitea. Tramite honetan lehendabiziko pausua da lortzea hori, milioi erdi sinadura. Lortzen badugu 9 hilabetetan, gutxi gorabehera, urria azaroan arte, proposamena pasatuko litzateke kongresura eztabaidarako eta bertan ikusi. Beraz, sinadura epe hau irekia dago ja. Bai, martxan dago. Eta zer egin behar da sinatu ahal izateko? Bueno, gero komentatuko dizuet zer den. Sinadurak egin behar dira persona fede emaile baten aurrean. Erdaraz fedatario, oso hitz teknikoa da, baina oso erresa da egiteko. Persona horren aurrean, berak esan behar du, zu zarela aurkeztu duzula agiriren bat egiaztatzeko zuzarela, eta hori dena besterik gabe. Orduan, horrek zailtasunak jartzen dizkio prozedimenduari, baino besterik gabe. Orduan momentuz, Iruñerrian baditugu 5 txoko egiteko, izango ziren Ansoain herrian badago Segura, Frutadenda, Iruñeko Arrotxapean badago Esteila sindikatua eta Baratza kafea, Txantrean Auzotegi, eta Aldezarrean Zabaldi eta Laba. Hor egin daiteke dena. Persona bat interesatzen bada fedatario izateko eta bere inguruan, bere herrian, bere auzoan sinadurak eskuratzen laguntzeko, kontaktuan jarri behar da edo gurekin, Iruña Antitaurina, edo hemen Nafarroan ere bai badago Libertad Animal Navarra. Edo bestela, estatu mailan, Komision Promotora delakoa badu korreo bat deitzen dela contacto@noesmicultura.org. Horrekin hori, oso erraza egiten da fedatario, fede mailea, eta horrekin ja has daiteke sinadurak biltzen. Beraz, modu horretan puntu horiek dituzue momentuz, baina gehiago izan daitezke, ez da? Bai, normalean, saiatzen ari gara zabaltzen erraztatzeko, ez? Sinadura kopuru hori lortzeko, ez da bakarrik Nafarroan, estatu mailan, hala ere kriston esforzoa da, behar da. Eta orduan, gero eta toki gehiago, hobe, momentu honetan, eta nik dakidanez, igual ja aurreratu da zerbait, Baztanen, Malerrekan, Bortzirin, ez dugu ezer. Orduan, hau ikusten ari den norbait animatzen bada, esan dudan bezala, hori kontaktuan jarri eta hasteko bere tokian, bere inguruan. Eta lege horretan sakontzearren, Tauromakiaren kulturalaren ondarearen legean, zer suposatzen du lege hau bertan bera uzteak? Bueno, duela 12 bat urte, edo gehiago, Katalunian onartu zen lege bat nun debekatzen zen korridak egitea, zuzenketak egitea, baina zuzen. Eta pixka bat beranduago Balearetan ere bai. Orduan horrek asaldatu zituen hainbat talde, hainbat persona estatu mailan, tauromakia ingurukoak, ez? Eta egin zuten, uste dut, ILP beste iniziatiba legislativa popular, ez? ILP baten bidez, lortu zuten lege bat onartzea, ez? Eta lege hau bada 2013an eginikoa, deitzen da 18/2013koa azararen 12koa, berdin,
eta izenburua da para regulación de la tauromaquia como patrimonio cultural. Hori da izena. Claro, izenean agertzen da, ez? Eta lege hau estatu mailako lege bat da, ez? Claro, eta markatzen du asko. Zeren, hau martxekin eta ondare kultural bandin bada, hainbat gauza ezin dira egin ez autonomietan, ez udaletan. Debekatzen du. Orduan, Kataluniako iniziatiba hori bertan bera geratu zen, formalki, naiz eta hortik ona ez da zezenketa bat ere egin Katalunian, 10 urte hauetan, eta Balearetakoa ere bai, bertan zerbait egin da. Baina, claro, zer nahi dugu, pues, lege hau osoa, osea, bi helburu daude. Bada, hau ezeztatzea. Gutxienez, autonomia bakoitzak, eta hemen gurean, Nafarroan, eta hainbat tokietan, bueno, posibilitatea edukitzeko, beste araguak jartzeko, eta bertan, zezenketak ezabatzea, debekatzea. Hau ez badugu lortzen, hau lege, estatu mailako lege hau martxan dagoen bitartean, ezin da, legalki ezin da ezer egin. Osea, ezin da debekatu, zezenketak eta bar. Eta orduan, lehendabiziko helburua, potoloena, izango zen bertan bera uztea lege hau. Bigarrena da, badago beste lege bat, 2015an eginikoa, nun agertzen da toki bat para salvaguardia del patrimonio cultural inmaterial. Euskalozte esan nahi duen, baina zuzenki laguntzen du beraien helburu hau martxan jartzeko. Zera lege bat pixkat irekia, ez? Bai, bigarren helburua izango zen puntu hau, bigarren lege honetan, gutxienez puntu hau ere ezabatzea, kentzea. Eta beti bilatzen bai autonomien, bai udalen autonomia edo hori mantentzea, berreskuratzea, zezenketei buruz, beste moduz... Azkenean, autonomiek eskumena baldin badaukate hori legeztatzeko edo legezkanpo uzteko errazagoa izango da. Hori, bai. Baina horretarako lege esan dudan 2013ko legea bertan bera utzi behar da, eta 2015ko puntu hau ere bai. Eta, bueno, ekimen honekin, elkarlanean aritu zarete hainbat elkarteekin edo? Bueno, Nafarroan esan dudana, ez? Gu gara Iruña Antitaurina eta badago ere Libertad Animal Navarra. Ziur aski beste batzuk ere egongo dira. Ez dakigu oso ongi zeren, karo, hau estatu mailako iniziatiba izan da, ekimena. Bertan hainbat talde eta hainbat persona ezagun, eta antitaurinoak orokorrean hartu zuten iniziatiba, hau dena egiteko. Eta modu batez edo bestez koordinatzen gara edo gutxienez kontaktuan gaude zeren azken finean 500.000 sinadura horiek multzu batean bildu behar dira eta hori esan dudan bezala bederatzi hilabete baino lehen, urria azaroa, segun eta, baino hortik, hori, bildu eta kongresuan utzi hor bertan tramite honen edo protokolo honen bigarren edo hirugarren fasea hasteko. Fase hau izango zen talde politikoen arteko eztabaida eta beraz eta lortzen bada gehiengo bat lortzen bada, hori, esan ditugun bi lege edo lege zati hori ezabatzea. Bitartean, lehendabiziko beste helburu mota bada, ez da teknikoa, baina honekin
pues, oraintxe egiten ari garena honetaz, mintzatzea. Zergatik nahi dugun hau kentzea, ez? Eta lehen esan dudan bezala, hemen Iruñan ez dago bat ere zezenketen aldeko kultura momentu hauetan. Bakarrik Sanferminetan. Festarekin lotuta dago, ez? Baina Sanferminekin bakarrik. Bestela, ez dakit duela zenbat urte, ez dela zezenketa bat ere egin Iruñan, bakarrik Sanferminetan. Hortik kanpo ez dira ausartzen, zeren ruina bat izango zen, jendea ez doa, ez da joaten zezenketetara eta bar. Orduan, duela hilabete bat egon ginen, zu eta biok ere mintzatzen honetan. Karo, oinarria da hori, zertarako behar dugu animalien sufrimendua gu disfrutatzeko gure jaietan, gure historiotan. Ez da bat ere beharrezkoa hori, aspaldiko historioa da, eta batez ere, eta eskerrak gazteen artean gehiago, kultura hori desagertzen ari da, eta nahiago dugu beste disfrute mota batzuk, horrekin. Nigo gogoratzen naiz, gaztean nintzenean ere, behin egon nintzen zezenketa batean, eta iruditu zitzaidan, astakeria ez, nastoak, gaixoak ez dute zer ikusirik hauekin, baina gure, ez dakit, brutalkeria ez, eta hau disfrutatu horrekin, asmatuko ditugu, edo, asmatu ditugu, beste motak eta... Eta, zer moduz da momentu sinaduraen jasotzea edo? Hasieran gaude, lehen komentatu dugun bezala Katakarreken egin zen hemen Nafarroarako azalpena edo... Ostiralean ez, pasaren ostiralean. Eta, astear gaude, hasi gara, baina, pixkanakan denbora egon badago, baina, hala ere gustatuko litzaiguke egitea, astea eta egitea. Eta horrela, laburpen moduan, argi geratu zaidan, sinadura jasotze hau, da, eztabaida egin ahal izateko ez du. Bai. Osea, ez du ziurtatzen lege hori kendu behar dutenik, baizik eta kongresuan edo eztabaida hori egin ahal izateko. Hoixe. Bai, hemen Nafarroan beste olako ekimenak, olako iniziatibak egin dira, ez? Iniziatiba legislatiba popular, oinarrizko errenta dela eta besteren bat. Eta, Euskal Autonomia Elkargoan ere bai, egin zen, eta naiz eta sinadura pilo bat eskuratu eta gero eztabaidan bertan bera geratu zen dena. Gero dena alderdi politikoen eztabaidaren eskuetan geratzen da. Orduan, hau dena da, gutxienez hor, estatuko kongresu mailan eztabaida hasteko. Beraz, prozesu zaila eta luzea. Bai, zaila eta luzea zeren nik esanen nuke batez ere, estatu mailako hainbat tokietan, oinarrituagoa dago zezenketen ohitura, ez? Asko kostatzen zait horri deitzea kultura. Nik ez dakit nola lotu daiteke zezenketak eta kultura, baina ohitura bai, oinarrituagoa dago. Hala ere, behera begira daude ere bai, estatu mailan, orokorrean. Askoz ere zezenketa gutxiago egiten ari dira, egun hauetan, baina argi eta garbi hori datuak dira, baina, goazen eztabaidatzera. Eta lotu behar duguna, kanpainan zehar, ez da bakarrik sinadura, hori, da tramite derrigorrezkoa, baina baita, eztabaidan bitartez, beste ikuspuntuak lortzea zezenketei begira, ez? Nola lortu hori ja
bazterretan utzi eta gure ohituretan, gure aisialdietan beste espektakulu eta beste jarduera motak egitea. Bai, estatu mailan ere bai, eta zuk esan duzu eta egia da, zaila dugu, zeren tauromakian inguruan diru pilo bat biltzen da, piloa. Hori da arazorik larriena. Larriena, dirutza horretan ez dakiz kantitatea, baina ez da txikia, diru publikoa da, zeren hainbat tokietan ez badago diru publikorik, ez dago zezeketarik. Hemen ondoko gure Donostia Maitean horrela suertatzen da. Osea, hor zezenketak daude, baina diru publiko aurrerapen handiekin. Bueno, orduan, karo, beti dirutza mugitzen diren tokietan, gauzak ez dira erresa, jende arruntentzat, gu bezalakoak. Orduan, lortu behar dugu, hori, zabaltzea, batez ere buruetan. Eta buruetan sartzen bada gaia, erresago izango dugu dirua baztertu, zezenketak baztertu, eta beste gizarte mota bat edukitzea, alde honetatik. Baina lana uste dut bai badagoela bai. Bai, da fondoko lasterketa bat. Bai, ziurazki bai. Baina hala ere hori fondokoa da, baina hala ere hemendik 8-9 hilabete badugu momentu garrantzitsu bat, eta horretara heldu nahi dugu sinadurekin eta indartsuago, ea eztabaida horretan sartzeko. Nahiz eta eztabaida suertatu bakarrik kongresoan, eztabaida formala, ea kaleetan ere lortzen dugu beste giro bat bultzatzeko pixka bat. Primeran, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea lortzen dituzuen 500.000 sinadura horiek. Bai, denon artean, lortzen dugu. Eskerrik asko. Bueno, zuri. Bai. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, udazken itxurako eguraldia izango dugu. Ipar isurialdean oso hodeitsu egongo da, behodei ugarirekin eta goizean euri txikia edo xirimiria egingo du han-hemenka. Hegoaldean hodeitza ez da iparraldean bezain trinkoa izango eta ostarteak zabalduko dira, bereziki arratsaldean. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta tarteka gogor joko du haizeguneetan eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak pixka bat gehiago jaitsiko dira eta 12 eta 14 gradu artekoak izango dira. Asteazkenean antzera jarraituko dugu. Zerua lainotuta egongo da, bereziki ipar isurialdean, eta euri pixka bat egin dezake. Euria orokorrean txikia izango da edo euri langarra. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, giro freskoarekin jarraituko dugu eta baliteke 1300–1500 metrotik gora prezipitazioa elur moduan egitea. Temperaturan ez da gorabeherarik izango. Goazen orain parlamentuko galderekin. Nafarroako parlamentuak Europako Parlamentu Gaztearen lehen eskualde bilkuraren batzar orokorra hartu zuen eta honen inguruko galderak egin genituen. Egia esan, egin izan genuen ekintza hori oso interesantea izan zen. Nik uste gazteriaren parte hartzea ere sustatzeko oso baliabide ona izan zela eta batez ere Europari buruz hitz egiteko aukera ona izan zen gazteriarentzat eta hori baita ere ezagutzeko eta baita ere esango nuke parlamentariak ere ezagutzeko aukera ona izan zela. Bueno, interesgarria izan da horrelako esperientzia bat edukitzea hemen Nafarroako parlamentuan. Azken batean da ateak zabaltzea gure instituzioanak gazteei eta hori beti ere interesgarria da. Kasu honetan,
Europar Parlamentu gaztean inguruan elkartzen diren gazteak etorri dira guregana, eta interesgarria izan da esperientzia gisa, ikustea nola antolatzen diren, gobernuz kanpoko erakunde bat da antolatzen duena hau, eta, bueno, aukera izan dugu gertutik ikusteko hori. Nola erakartzen dituen gazteak, nola elkartzen dituen, ze gaien inguruan, nola eztabaidatzen duten, zeren inguruan, eta, bueno, esan bezala, zabaltzea gure instituzioa horrelako ekimen batentzako, interesgarria izan da. Beno, balorazio ona. Gaina zergatik, behitxu. 2015-etik 2019 legealdi hartan, Nafarroak hemen parlamentuan egin genuen baita ere lehenengo gazte parlamentua. Egon ginean Nafarroako gazteriarekin, eta hor landu genituen proiektu asko, eta gero eratu zen gazte parlamentua. Orduan, datu pixkat eskutik, Nafarroako gazte parlamentua eta gero Europako gazteriarekin bat egiten. Europako gazteriak badauzka markada gehiago lanian, hemen 2015 urtetik, baina nik uste dut eskutik datozela gauzak eta elkarrenean eta sustatzeko. European Youth Parliament bada Europar Batasunetako gazteriak sortutako, gazteriarentzat sortutakoa sortutako plataforma bat garrantzitsuena, esan nuke, oso handia da bai parte hartzean lehan, bai eduken artean, eta batez ere interkulturalita lantzeko, ekonomia lantzeko, eta hainbat gai gazteriatik lantzeko aukera paregabea delako. Bueno, esan bezala bada gobernuz kanpoko erakunde bat. Gazteak elkartzen dituena Europan inguruko politiketara, horietan aritzera, Europarako interesgarriak izan daitezken gaiak jorratzera, eta beti ere hori guztia gazteen prismatik, eta perspektibatik. Orduan, iruditzen zait interesgarria dut. Herrialde ezberdinetako gazteak elkartzen ditu, harremanetan jartzen ditu, eta uste dut horrek laguntzen duela, pixka bat gure ikuspegia zabaltzen, eta hemengo gazteak animatzea horretan parte hartzera ere bai, interesgarria izan daitekela. Uste dut Euskal Herria bereziki nahikoa gazteria implikatua daukagula, edo behintzat historikoki horrela izan da, aktiboa, eta politikoaki ere bai nahikoa aktiboa dena, eta eguneroko gaiekin kezkatua eta arduratua, proposatzailea, nahikoa reibindikatiboa, iruditzen zait oso profil politikoa duen gazteria badaukagula hemen, eta interesgarria izan daitekela hori ere bai erakuste aldera Europan, edo Europara begira, iruditzen zait aukera bat izan daitekela. Hortze ikusi genuen eztabaidak ingeleraz egin zituztela, hori bai esan beharra dago. Hori baita hizkuntza behikularra erabiltzen duena erakunde honek. Eta, gaien aldetik, gai nahiko orokorrak, transizio energetikoa, digitala, edo etxe bizitza, edo lana, edo enplegua, giza horretako gaiak izan dira oro harrez, interesgarri, baina, interesgarria dena ere bai, hemen gertuan, laburrean, aritzea da politikan ere bai, gazten parte hartzea, sustatzea, eta hori, ez bakarrik Europatik datozen ekimenen bitartez, baizik eta hemendik ere bai sustatu behar den gauza bat dela iruditzen zait. Beno, gazteriaren parlamentu hau, Europako gazteriaren parlamentu hau, eratu zen 1997 urtean, badamatza urte asko lanean, eta definitzen dut, oso anitza den parlamentu bat, nik uste, irakurri dudan bezala, 41 herrialde dabiltzala lanean, eta horrek erakusten da, aniztasuna dela eje bat, lan eje bat, hor ikusten da, zein den anistasun kulturala, politika, eta nola jorratzen diren, bai individualki eta bai kolektiboki, nola jabetzen den, gure gazteria, oraingo gazteria, eta gero, atozen urteetan eta poetikarekin hariko diren gazte guzti horiek. Noski, sortu zen gainera gazteriaren arteko elkarlana oso garrantzitsua izan zen, ze arloka banatu ginen, bakoitzak ere aukeratu behar izan zuen zein zen haientzat gairik garrantzitsuena edo gehiago interes gehien pizten zitzaiena, eta hori bai da aukera paregabea gazteria
ez aktibatzeko, ze gazteria aktibatua dago, baizik eta bere parte hartzeko beste tresna posible bat eskaintzeko. Bueno, bai, oso puntuala izan den eta anekdotikoa izan den esperientzia bat izan da. Ongi dago horrelako ekimenak hartzea gurean eta ikustea badirela gazteak Europan zehar eguneroko politikan inplikatu nahi dutenak eta arduratuak daudenak eguneroko politikarekin iruditzen zait importantea dela, besterik gabe. Baina iruditzen zait hemen ere baditugula gure gazteak, gure ekimenak, gure politikak eta hori ere egunez egun jorratzea eta horretan gazteen parte hartzea bultzatzea are importanteagoa dela. Ahaztu gabe, Europan parte garela, Europaren parte izaten jarraitu nahi dugula, behintzat gu bai, eta oso importantea dela horietan ere bai esku hartzea. Bertan egiten diren politiketan esku hartzea, gaztek ere bai jakina. Bai, gure gazteria gure oraina da, ez? Asko diote, ez hori gure etorkizuna dira, ez? Gazteria gure oraina da, eta ni beti esan dut politika guztietan sartu behar dela beti gazteriaren proposamen guztia, ez? Horregatik, esan dudan bezala sortu denuen parlamentuan, gazte parlamentu hori, ez? Gazteria jorratzen ditu gai asko, gazteria gero ekartzen ditu parlamentura bere esakizunak eta bere aldarrikapen guztiak eta gero parlamentuetan eta egiten dira gai horiek jorratu eta gai horiek komisioan baita ere eztabaidatu eta aprobatu behar dena aprobatu eta gero aurre kontuetan ere proposamen horiek isla izatea. Horregatik nik uste dut gazteria politikan ibiltzea eta gazteriak bere proposamenak horrelako esparruetan lantzea izugarria dela. Nik animatzen dut gazteri guztia ere hortan ibiltzea. Gailibia bezala, guretzat aipagarria da, atzo izan zela Ijito Herriaren nazioarteko eguna, gainera baitere birgogoratu behar dugu 1990 urtean Sanik hasi zela hemen Nafarroan, eta egun hori baliatuz, atzo Nafarroko parlamentua, bai Urzinez eta bai Berdez Xabier Rioiekin arrestatu zen, aurrera atera zen deklarazio instituzional bat, bertan eskatzen zena da Ijito Herriarekin kolaborazio, etengabeko kolaborazio bat izatea, eta baitez ere Ijito Herriak pairatzen dituen diskriminazioa hezkuntza, osasungintzan, etxebizitzan eta lanean, diskriminazio hori mahai gainean jartzeko, kontziente izateko eta lan egiteko, eta baita ere balorean jartzeko Ijito Herriak duen elkarlana eta asoziazionismo hori nolabait esateko. Bueno, ekin diogu porraldia eta gero berriz ere gure jardunari. Hemen parlamentuan gai importante honitz jorratzek daude hemendik uda bitarte, periodo de sesiones deritzona amaitu aurretik, bada lan mordoa egiteke dagoena eta ikustea besterik ez dago egutegia, ez? Aste honetan daukagu kontrol bilkura, osoko bilkura, eta horretan, gure partetik gai ezberdinezko eramango ditugu eta horietan máxima aktualidad edo deritzona izendatu dugu osasungintzarekin harremana duen galdera bat, osasun departamentuari zuzendutakoa, Fernando Domínguez kontseilariari zuzendutakoa. Importantea izango da entzutea zer duen kontatzeko kontseilariak ostegun honetan, badira galdera unitzari zuzenduak, besteak beste, mediku falta edo pediatra falta direla, ikusiko dugu zein den bere erantzuna, lanean ari dira departamentutik buru belarri horrelako egoerak zuzentzea aldera, eta bestetik ere aukera izango dugu aztertzeko jendarteak zer nolako balorazioa egiten duen osasuna zerbitzuaren aurrean, osasuna politika publikoen aurrean, eta nahiko balorazio esanguratsua dela esango nuke, eta horretaz guztiaz hitz egiteko aukera izango dugu. Beraz, gogokin entzuteko osasun kontseilariak esateko duen guztia, eta iruditzen zait gai importantea dela, gaurkotasunaz beste, aurrera begira ere esanguratsua izango dena, eta horretan denok ere parte hartu behar dugula, hobetze aldera daukagun osasun sistema. Ari dira, politika berriak eta neurri berriak mahai gaineratzen, eta uste dut denon artean lana eginez, lortuko dugula egoera gainditzea eta zerbitzua hobetzea. Bai, gai librea, bihar
ikiko dugu Nafarroan sexu indarkeriaren arreta integraleko zentrua. Hau mugimendu feministaren aldarrikapena izan da, duela 10 hamarkada asko, 3. olatutik, 4. olatutik, horri bili gara zentru integral bat osatzeko asmoarekin, eta hor daukagu lege bat, ezagutzen dugun Ley del Solo sí es sí, horrek ekartzen du bertan provintzia guztietan egon behar dela horrelako zentru integral bat, bai? Ekipo integral batekin eta ekipo lantalde horrek zer egingo du, eraso sexual, mota askotariko eraso sexuala dauzkagu, ezta? Baina eraso sexual bat biktima izan den emakume bat, 16 urtetik gorako emakume batek, hor izango du bere arreta zentrua, eta hor izango ditu bera babesteko talde integral eta multidisciplinar bat. Ez horiek biktimari arreta emateko, baizik eta biktimaren inguruan gabiltzan edo senideak edo lagunak ere hor arreta izango dugu. Eta gainera, zentru horrek zer egingo du, formakuntza eman. Eragile askori formakuntza falta zaigu eta zentru horrek ere formakuntza emango dugu eta baita ere informazioa bai biztanlegoari, bai eragileei eta nork nahi informazio baten bila joan behar baldin badu, badaki hemen arreta zentru bat dukagula eta zentru horrek emango dizkigula baliabide guztiak. Beraz, bihar ipiniko da martxan zentru hau eta ongietorria ordua zen eta gainera mugimendu feministaren eskutik datorrelako batik bat. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.